Oye, eta. Digo, eso sí te digo. Respo mucho. Se, ya, Vito, ya mentu en verde. Ondo. Egunon! Bueno, beti bezala, introagin aztutan egon. Ba, hoxe, 3.000 laku edo 3.000 ibonez ruta itea erten geha. 5 egun, bere 6 etapa dia, baina 5 egunetan ingo dugu guk. Refugio itxita dolako. Eta gaur Pantiko zatikan, Respomusoko refugioaino. Ba, guaz pixkanaka! Bueno, ba, tximaina iristen nahi geha. Eta, ba, guaz pixkanaka aldaba pixka zartu dugu, baina ondo. Bagoaz, pixkanaka. Beste ibon batea jaugea. Izen arroa nola esan dek? Eta ibon azul inferior. Esan diatenez. Gezurra baldin bada, herritaimer. Zen mutilak, zen mozguaz! Arki atxik. Nek propi jautza botatzen hon. Ba. Haien, 5 ordu territa ja jendia hasi da hemen. Diskutzi joan, alkarrek mostraiten. Egarra 5 egun pasabet jeunak. Lasai! Azarra ba, Na. Eta bai, azaldu da, refugioa. Plazerra! Oye, eta! Bueno, equipo, ba, ja dutxar bat hartu deu, xose jan deu, eta beste pare bat zerbezatxore hartu diteu, bai? Eta oin dakara ja, oin tokatzea.
Kaixo, egun hon. Bueno, ez nagoea, ez gezurro, ez hikingea. Eta bueno, ja gozaldu dugu, preparau geha, bestiak prepatu da, eta salida. Bigarren etapan bila. Lehenengo 6 kilometroa izango ditu, gora eta bera, pixkan. Ondo. Eta gero, zigarrengo kilometroan, zazkau 200 metroko desniveleko. Eta gero 13. kilometroan, subida gogorra. Ondo, eskerrik asko Julen, txalo batzuk. Bueno, guaz biharren etapakin, entzun duzu emezela 18 kilometro, 1000 desnibela, 1100. Eta, a ver, somos jutean. Paradita express eta, venga, berese, marchando. Bueno, ontsin deu geldia dira, baina berrize gehiago geha, sandwicha jan, hasta pixkat, eta venga, segitzeko berrize. Gaurko etapako igoera gorrakin baguaz. A ver, euskila erruki pixkat izateun da, ez zaiguna ingorra iten. Venga mutilak, animo! Bigarren etapa, listo! Inda! Politak hona. Hangoitik refugio ikusi eta bukaera pixkat kutsau zaigu, atzo zelaxe. Baina, bueno, listo. Indakoa, bale. Zarriak! Zeinek esango zo, estaldura, kobertura epe, hain ondo pasatzea zuen, gauza gaztute zaizkegu. Joko interesantea zijoan, baina afaia etorri da maira, bizitze gorra da, Ono ziur. Atzoko asko zauria. Egun ondan hoi, bueno, beste egun bat gehiago, haikigea gozaldu deu, ez nago ez dakit. Zatelen, a ber, zer dakazu ezateko? Bendikan, 3. eguna gaur, hankak ja pixkan nekauta, batzuk babakin, eta lo ondo egin deu. Hola. Puspera artean, zulunka artean, baina bueno, gaur etapa nahiko
erresa, bostetatik erresena, baja askokua eta ber zenbuz belaunak eta artikulazioak eta hori. Miguelo refugioan eziko da, egin dugu aterpetxean, eta lehenengo 6 kilometroak izango ja bajada. Bueno, mutilak, animo, eta venga gaurkoa ere. Tuli, drogak tuli. Gaurko egunan hasiera ere humore ikutxu eman dio, eta bauaz pixkanaka. Gero arte! Poliki, bauaz, azkenengo aldapakin, azkenengo txampa, larri bete jotzen. A ber, bero iteu eta berreztango horra iten. Bueno, hirugarrengo etapare, listo, dominau. 11 kilometro, 12 ez da jau, eta labor dut erdin, geldi alditxo batzukin da. Halau, oin deskantzau, bihar etapa potentiak eta dure ointze tokatzea. Honin deizula, mulen. Plana oso normala. Egunon Euskal Herria. Laugarren etapan bila, ez nahuea, eta... Ez nahuez arrazoidek. Jaiki geha, preparau geha, eta... speech motivazional bat ematei guen. Gaur berdeuta, gaur etapa gogorra dakau. Bueno, Jon Ander, zer dagazu ezateko? Abaila. Entzun dezue, gaurko motibatzeko hitzak, abaila. Bueno, agur larriek. Izangoek, Wyoming. Bueno, honen mutilak. Arrozat tun pixkatekin, eta venga berrize. Bueno, onye bat egunez, eurila tokako zago. Montaz ezkan euroko. Hey, get it off your chest. Hey, do you need to say something? Hey, well I better be better than what comes next. I know you're not a liar in your mind, just a little bit misguided. Txale de Klot, aterpetxa iritsi, eta eurila goiti bera. Bai mutilak! Kaixo, eguno. Jaiki geha, azkenengo etapa mila, eta dana prestatu dugu.
A ber, egualdia lagun neu, eta ondo, da oso ikiristegian, Pantikozako balnea joa. Hala, banako saltzea. Epa, ganadero! Etzio ezpitxikan. Vale. Abitxu imer orduan. Aballa! Bueno, orduan, martxan jarriko dugu ez? Ezingo gizan. Aurrea, ja 8 kilometro inda, eta aurrian dakaun mendi hau Iremaleko karanon. iparraldeko, aurpegia. Ipar Aurpegia, jaun Andreok. Bueno, oin subida polit bat dakau, gero berriz ejetxi, hillo, eta ja, Pantikoza, ja. Oindikan, beste, 14 kilometro, 16 kilometro falta, baina, bueno, Bueno, ja Pantikozako baino etxe ikuste dugu. Baina, hamargarrengo kilometrotik lata ematen nahi dan solegua, sufrigo hazit dugu. Hortza iztutzia besteak ez da gehatzen. Gorra. Recupero esto, Oiz baino. Bueno, justuz du, baina aldo gatxuk. Vamos! Gaina! Aldo gatxuk! Venga!